Burugarri honen. Kontua da, gero goiok aurkezpen teknikoa bat ingo zuen, horren tresna honen inguruan, iniziatu nahiz, tresna bera euskara honen inguruan kokatzen dugu. Una vez que aurkezpen etxean galdera bat sortuz, gero horretara modelentu da zen. Datu orokorrak enpresaren inguruan zuek apurtzuak ezagutzeko. Favor automatioan kooperatibak artea, makina erremitean automatizazio sistemak ekoizten dituen enpresa bat da, eta beraz den zuzen hori da gasero gaur egotearena. Ikerketa eta garapen arloan inbertzio handiak egiten dituen enpresa da, eta ikustu datu ezagarren daiteke bere ezagunenten uneko 12 inbertzioak dedikatzen dituela edo sartzen dituela arloanetan. Izatean ikerketa eta garatzen arloanetan dituen enpresa honetan. Eta hirugarren datu okoko bezala, egun babela egin inguruko enpresa bat da, eta hiru plantak nagusi duzka, eskoletan bizartu enpresaten eta eskolatu zuen. Kurtsuak kokatzeko zuen enpresa zerta, eta egin kokatuko datu okoko bezala. Euskara planai dagokionez eta kokatzeko tresna praktika hau, mila behatzen erostik, Favor automatikoa euskara plana dauka martxan, eta egun kooperatiba elkartean aurkaratzen osatzen da plana. Eta gero, prozesu guzti honetan, UNMC-aren praktika kokatzeko bugadoko prozedura bat, kalidade sisteman zertatzen dena, eta itezit, prozedura horretan edo pasota, ez? Favor automatiko produktuak, DNT-az gain baditu beste produktu nagusi, semazkizko kontrolak eta DRO-ak, lehaniztasun operarekin egiten dira, eta ondorioz hainbat hizkuntzatan eskaini ditzakegu. Hau horrela etorkizunean egiten diren bertsioak euskaraz ere egon beharko dute. Orduan hor, kari sisteman txertatuta dago, nitan nahi ez, Favor automatik kasunetan, produktua merkateratzen duenean, hizkuntza aukera horretan euskara jasota egon beharko dute. Eta gure kasua, hizkuntzari dagokionez, aberatza da interesgarria, produktu mota bada hizkuntza kudeatzeko aukera ematen duena. Beste ematen enpresek eta euskara planak martxan eduki, bere produktu ez dute aukera eskaintzea hizkuntza sartzeko. Produktu oso berezia da, eta zoragarriz askotan aukera dagoetza euskara sartzeko. Produktuaren berezitasun horrela. Horri izanpari dagokionez. Eta bukatzeko pixkat tresna honen aplikazio eremua zein da, ez? Euskara eremua dagokionez, batetik, merkatuan TNC semazkizko kontrol modelo ezberdinak erosten dituzten enpresak. Eta hemen ezagunetako batzuk egin kooperatiba, Leandez, Orluz eta Leko. Eta gero eskuntza momentura begira beste hiru adibide. Etxea gure hau, Ekolako Makina Erremen Institutua, Zobileko Eskola Politeknikoa eta Azteko Eskola Politeknikoa. Euskarazko praktika badanez, hau zan kokatzeko edo, sarrera gisa, zuk ikusteko, DNF honen aplikazioan egiten den eta non direkten. Hau izan pentsake pixka sarrera gisa ikusteko eta kokatzeko kontua, eta horren jagoiok egingo izuena izango da simulazio bat produktuaren inguruan. Simulazio bazeroen eta hiren egitea ere, makinaren tamainu eta dimentsio batik, bertan egiteko aukera bazeroen dela baterakiz, eta bertan egingo. Nago dio simulazioak egin da, gero bukaeran atzunoko galdera emateko badotan. Zer da, azkenen, ez batek eta zenbateko kontrol bat egin, komunikatzen. Softwareko kontrol bat. Izena ninator, hasiera terminori Windowsekin garaituko lako. Eta betetzen da, Universal Direct, Numerical Control, hasiera zalako programa bilatzeko bakarrik. PC ordenador batekin, kontrol hori da. Baina, gauza gehiago, ikusi bezala, egiten da eta jartzen da izena Distributed Numerical Control. Zenbateko kontrola bakarrik.
hori izango izateke izen hori eratzeko. Bueno, hau izango izateke horri bat, era da, eta ikusten bezala, interfaza edo, erabiltzeko gauza da, Windowseko. Haber ikusten zen, hizkuntza dago, beste hizkuntza bat, eta inglez alemaniz. Baina, autor proiektu, ondara, Spanish, Portuguese, Polish, Italian, German, French, English, Dutch, Basque. Basque autoratuta, esan dugu da, gure hizkuntzaz. Orduan, ze aukera gire daukaren? Makina bat bakarrik ezin programa batekin, gure makinak gehiago, kailan utziko makinak, bakutzen beriko programin, eta kamen daukero jarrita, kaso honetan bi makina dare, izan ez egin, kolektatu da, pasatzeko makina batekin, eta, egiten da, aukeratu gutxiko gara zer nahi du. Berri bat, azken badeo, ze parametro bidez, jarriko dut zera, bere izena, modelo, ze kontrol mota, ze modelo bat, etikatu posibilitatea, oain iketu kontrolaki, edo lehen kontrolaki joan. Bueno, ez eta hori. Gero nola da publikazioa, bai linea zinetik, modena, telefono batekin loturizken, hemenko PC-a beste makina batekin erozik dekutzen dut eta gero. Gero bezala, diagnosis, zago eben, aleko ibaren dauen, makinean egin donak, eta makina berez dago, adibidez Alemani o Amerikan, eta hor dutzuk egin ezu epenikara, konektau, eta begiratu ze gauza gertatzen da makinean. Horrekin, lanbi dago, asko irabaztetara, bai, servizu aldetik, bidaiakin, edo ikusi bai, sareko nodoa, hori kurienetan dago sareko nodoa bezala, horretot zerretekin, baina izan dike makinekin. Zeataka esatzen da. Eta gero, laneko karpeta, ebengo PCS karpeta maren da, bai fitxero, fitxaketak eta horretzeko eta bar, eta gero zeneko legiaren laneko karpeta. Makinatik horrean bilatzen baduzu ze karpeta bilatzen. Hartu da, eta gero beste modelo, beste kontakna. Hau zako dizeke, konfiguratzeko makina. Gero dako posibila gehiago fitxategiak, bai ikusteko programa, kasu honetan bezala, hemen PC-ko eta hemen CDC-ko makinean berenak. Baita ikusilik taunak, zure makinak, kontroluriko herramienta, parametro, gauza eskabek duzu bezala, arratzan parametro komponenten horrean. Danak, bai fitxaketa danak, bai taula, bai ikusi bezala programa, pantalla, ikurra, teklatua, hori danak, Basorrik batzik bestean. Hemen aukeratzen da bat, edo bi, nahi duna. Eta hemendik, honekin bihatzetara. Alderantziz, hau ditzen gara, hemendik beste alderantziz. Izan bezeke, lana normalen hori zen da. Fitxaketa pasau batzik bestean. Honekin egiten da darak aukiratu, egin darak egin darak aukiratu. Programak ikusitaz, zer bideo dago.
eta bere memorie, baita ere aurren aratzen den bilutxo baten tarjeta A da jartzen dara, eta baita ere zelarik ozio bat zela, bizko horrekitzea barron, memoria partu. Horren programak eta fitxaketa gaitenak, duzke baten edo beste. Horre batxo bat akaso. Kontatu zatea daudela puntu batzuk erdaz esantzen denak. Bide zuzen, programazioa berak jatorrizko hizkuntzaz gain ez daula guztien beste hizkuntza kondatzen. Noan badia puntu batzuk itzuli ezin dizkuek. Hora jarri delako, ez dielako alda. Jatorrizko hizkuntza posible da, hori egiten da, baina gero itzuli behar den hizkuntzan ez da posible osatzen instrukzio. Beratik horren esortzen dien kolizioan abandonado hizkuntza zerrenda guztak ez da. Baita ere, nik ustetan bezala, abendokegu posibilitatea importatzeko fitxatzekeri batzuk DXF-en egiteko, DXF-ena formatoa Kafkaren egituna, hor hemengo formatora lotzeko, hori egiteko pixak kontratzen. Eta baita ere, hemengo programa zaharrak, sortzibiak eta bostekin egitako, oingo kontrolera tratzen. Izan bezala guk egiten du interfazea edo egiten dien gauzak hamar ezkuntzetan edo. Txina zebai eta Rusia bezerai, bere talde ezberdinekin. Baina, izaneke, jodezan, barikate Txina bat o Rusia bat, arek daukien kartel ezberdinek. Karteliek erabiltzeko dago beste sistema bat, Unicode, jatzen da Unicode, eta eitzeko beste horrekin nahi egiteko. Zertzue, eak bedalien bere hizkuntza jarri, eusin komentario, posible da. Zer gauzak egin. Posible que ikusten kaso gehienez hau izaten da lana egin da jendea alde baten, fitxero pasatu, diversidad. Pero aparte de la ere, esto sí aukera bat da infinitu. Infinitu da, ez que programa haundi bat da, directamente haundi. Zuzen emian du, eta kontrolak ikutatzen du, makinan eta aztu. Hori baize izan da, hori eskerrak, gero ez da memoria haundi daukie kontrolak, komponenteia bere nahiko baina ere, badaren programa nahiko aldi, eta erabilizio borratzen da, directamente egiten da hemen. Bialgo, honek ez dut zuzko paketez pakete, eta gero ahaztu. Normalen, Kafkaren etiketatako programa bat, introduzioa badin bada, ez berdinetik, izan da, eta la programea, eta bialgo dut. Errabitu da. Gero baita ere posibilitatea dago aldagaiak edo monitorizazioa. Gero, ezakit, filoak, bai PLC, automatan, eta bai CLC, daukezu, variable filoak, nahi badea horretzakit. Joduzeko, zertzemotzeko, pero zer herramienta dago martxa, egiten da, azare gizu variable egitu, aldagaia gehiago nio. Horrela direz, ejemplo ez da, zer herramienta dago martxa, dago, herramienta. Eta temporea, usteko moitzen da. Baina ez daike, bai posizioko aldatzen posizioa, edo erozein variable. Egin PLC, da automata edo CLC. Hau, egin da borde, zaren hori, ez dugu gero aprozetu.
baita ere, beste alde. Gai batzuk. Urruneko tekatu, hau da, ezkenen egiten da, hemengo tekatzen dezuna, ala zandu. Digimen gau, urdu zano, ez dut. Da, bueno, nengoa galtzeko, diagnosia. Zer da diagnosia? Ikusiko ez duen, hor batzen dara, aberatzen dara. Hor zer batzen dara, hemen batzen dara, alderatzen. Honekin nazioa zer dela zaten, egiten da hori, lehenkoretik beste batera ikusi zer da makina. Ezagun dugula zerbizu bat, zer problema bat, honekin egiten da analizau, bai automatak programa edo zer nola duzon arazoak kontu, edo betzen jakin ezeo zer izatekien edo azkarrago kontutzeko. Eta horrekin, irue, irabazi, horrez dut, gauzak gireke, servizioa azkarrago eta hor zer zura edozik teklea montu ikono batzuk espezia dira. Eta gero ez dela nengo eklaturekin, hor korko. Eta gitzu bale, jatez dut hau behin, eta zenen edikatzea. Hau. Pero igual sí beste bateko edozein gauzak egiten da arabatzen eta alderatzen. Baita ere egiten da eta hoia tenkature behitu edo ez, hoi horko tekatu egiak dago duzuta. Edo baita ere horko batariak zaitan. Hau zati. Batzu barke, igual, ikututzea zehose barrokoa, estola denote izan, beste ikutzea. Bataria horretik, bateria guarde, eta horrekin, abialdu, eta egite, kasu bat ez dago, egon, plano bat egin gutxi gora gara, grafikoki nola eztan pizza bat, hori, fotokopiau, eta abialdu. BP bat egitatzen da, bitmap bat, eta horrekin, fitxero egiten, eta bezero, ordu da, lako gauzak egiten. Edo bidari sekentzi bat. Zuke bentekatu egin dugu sekuentzi bat, eta horrekin egiten bat, irandu. Bai, horrekin ja, gutxino gara dago, eta ez da, gutxino gara, hortik, ez hau gara, fitxaketak eskate hau da dure zerrutu, eta beste hau, nola da, trede rusizak. Galdera bat zuen, buruz, Organizazioa berria da, oda zenbat urtezatik hau, euskera plana martxan jarri horretik, bera izko zenuten euskera ezberdinekin, eta zer suposatzen zuen gero euskera zartzerako da beste zerbiten zenten? Ezkeren gu bazik ginen, niriko kontrolako eta irurogeita bala urte edo, eta hor esaten zan bakanakan eta beraz eta ingeles. Eusatu zan alemana, frantzesa italianoa, eta portuguesa, holandez, txeko,
Ramoi hizkuntza dugu, eta enotez, euskera. Baina protagun da besteak jartzen. Irikita da kasoa. Irikita da kasoa, ez da gara egitu da zen. La gaita edo posibilidad personas según se signotan que hay que vaya a los tres. La catalana mata y la iba a la catalana está linda. O mayores. Y ciclo va a subir. Hoy es que no fundaba ya de, bueno, escuchas antes para uno. La Rusia también va, hoy de la Rusia sigue ya de antes, no nos ayuda. Y podría ir de esa carta, que no se la va a Horrelako betxo bat izan ezkero, bituman nahiko balenioke euskera patara hori zen bat, zure eskatu? Hau web horri dago, jetxirek ez behar eskatu. Aitzeko berzioa. Gari hori jetxirek hartu, eta erabiltzen ez behar gure kontuak. Eta zioa ez behar dago, Santiago hain dago, ez da hori apizioa, ez da hori denak dutien, zioa hori Nuezagian dut. Seri, baina lehen hasierak, Zotximila eta Amar da hori ez eukien, zutateako opzioa bezala, baina hain horaia, txerina, hori gai esateko esan duzue nola gara. Buruz esan dugu eta ez, azken euskal izan bertxioan, eta ez dakit euskerako eta euskarazko eta lagunan Horren erresikaren duzue, buen hori gazun, eta eskarra. Hizkuntza bat sartu edo erabiltzeko orduen zein da irizpidea, hainbeste makina saltzen baditugu sartzen dugu, ala, por defecto, Rusia sartu gara, Rusia sartu dugu. Normalez, erreniko izan ez que hau da sobarreko lan bat, imateko jendea behar duten lan bat. Hor nahi dauke, historio iztea zerrenda lan egiteko, hori zerrenda bezala. Nire hori jara ez egin bateko, batzen egiten. Behar eskoa baino bada, lehenko baten, zarteko bate protoiba, izkuntzaren ikatzen egiteko bat. Merkado markatzen dut. Uste joan behartu sartu ezela, azkenean ipatu dut, azkenean kalidade sistema prozedura bat sortu zen, euskera hori izan dut esatezena, produktu hori guztietan, euskeraren nukera hori izartu biharko zago. Aparte utzita, merkatuak eta gainerako. Akaso, Europako edo, munduko beste hizkuntzatzu egitea, ondoren eta baldintan merkatua ikusten badagoela eta baztertzen da aukera hori. Baina euskara daukenean, hori bentsat, prozedura kalidade sistema kajeta dagoen gaua da, Baina hori poziak gero gorki izan. Nik, konozioentasun bat, euskararen akorra beste perspektibak. Nire batera da, akorra egiten ditun zonarkozko kontroletan sartzen da, baina printzipio kontuarekin, gero asko sartzen da, merkatua da dago. Siemensek olakoa sartzeko, ze merkatuko da produktionen, edo zonarkozko kontrola egiten ditun beste batek, ze merkatuko da produktionen olako batera sartzeko. Zuen, horrek, estimazio bateko. Zuen, zurluk zipintzeko hau, ze merkatu dago zen duken. Eta euskara behiazik igabetzen dago ez. Beste programa bat euskara sartzeko, ze merkatuko da errentarrak etzen, errentarrak etzen kontu bat esan. Nire galdera hortu dira, ari zuen egin duzuena, badago eta errentarrak etzen kontu bat. Nik ez dakikena errentarretasunan lotuta egitako zerbait izan da, nire dakit, izan nik empatzea historia, favor kompetentzia zuzunan Europa mailako marka potente batek, bezerua hasi gara euskarazko aukera eskaintzen. Eta dakikena, merkatu da aztertutako zerbaiten ondorioa da ez, aztertuen ondorio, nire dakit. Favor egiten zelako lotiko. Eta aipatzen ganean balioerantziaren kontua, eta lehen sarretan aipatzen ganean enpresariak konbentzituak betuko lau balioerantzia dela eta guzti hori, non bait eta izen potente bat konturatu da, nik sartu da badut, hori sartu. Herrion txikia izan, nik ez dakikena hori parametro batzuetan dututa parentasuna parametroetan adibidez, eta ez dakit daten ondorio da, bai dakidena da, sistemak izen horrek bai ingula horrenadeko dutu, eta eskaintza datorren esaten dizula, eta gaina hau kontroletan euskarak aukera bat.
Bueno, aldo batetik hori izan egin eta ere, urte batzuk izan hemen konkursua dutzela, Eusko Jaurlaritzak egiteko eskolan dago da, eta beharrezko bat zara euskeretan jakitea, moduka, asortatu bat egiten, eta gure hori. Aldi gorea, berriro abeste konkurso bat zabaltzeko darela, eta horretik erak aldi edizioa dutzen gara. Bakina tola asko batzuk gutxien, eta leku batek gaina eskolak, nahiko urtezat eta dara, jendea preparatzea, gutxe bere batik. Eta eskolek eskatzen da, enpresa eskolek eskatzen da euskeraz kontrola? Hori da, ez dut parametro batetik guk behin normalen, adibidez, kontrol batzuk guztu diabeti ingerezik. Eta gero, fabrikante, gutzen dut eta aldatzen du parametroak eta hartzen du nahi duen hizkuntza. Hizkuntza balko dago, horretzen guk ez dakit, tokatzen bat zaizu, gainen batek bisita bat egirak eta hori bali musikai eskola batzuta, baina guztela ez dakit guz jendea eraizikon kasutan amen. Euskera zo ez. Zure kultura estandarizita ez bat hizkuntza dira. Nola? Kultura estandarizita. Imagina eskatzen dut, eta zenat hizkuntza dut abide bat, bi urte Amar, bai. Baina basera komunikotan aktuan Bai. Otro guzti? Muy bien. Oain ez dakit... Modelo bat, bezkarretu gile dute. Bi modelo dako baino bertan leko zortzimila eta berreta amar, berreta amabost, eta zortzimila eta berreta amar. Bi modeloetik, bat igoriko bat hori hizkuntzak egin. Una vez que se me ha hecho esa izan dugu. Zuen da egizatzate, zortzimila eta berreta amar. Horrek adibidez, txinesko bezalezko grupo. Edo Errusia ez euskaraz. Euskaraz da. Euskaraz da. Justo batzuten ez dakit hori. Azkenean da, informazio, minutuko soka da. Azkenean, lehen bat ikutenean, eta solutzeko hori izan nagoen, ez? Eskaera bezortzen zaiatu beharko bada, gero bagin dintu. Hori ezkerenek, hain simple, aparatu da dutzeko. Zateko aurreko zateko galetu, ez paratu da nola batzutan, ahara egitzetan torteziko. Niko bezala gero ez da izan ere, posible resultza bide, bueno. Nahi zen, azkenik izan. Asko txedexiko, ez? Arraba. Eskintzia oferten, ez da bila ezartzeko du. Gara, bueno, eta Jesus, haibela ez da ez. Igual interesez, nahi dut egin, bakarrik egin, parametro gauza da, gana, bi modutan egitea. Baina ez dut mirartu ez, ezkutza ez, operazio eta zara finantzen, baina aukera hori hau, askotan digon, informazio hemen, izkula batek, gure bezak dut. Hori da, eskolat... Horretik esan duen hasieran, balio erantzia bat eta ona saltzera atomen komertziala gabe, konstienti izan behar ez dut nik hori. Balio erantzia da, nire kontua, eta guatek eskelik. Zuen makinetan, beniko berezi xamaritu duzela, zuen dago ez da, torn bat, konfesora bat, zuen programa, parte zuen, horre inbertezun duen